Bainolet, uh, erri fiktibo bat da, eta erri hori um, Frantziatik askatu behi den erri bat da. Mm -hmm. Eta um, erri horretan ahogek ameka horret beteltzen dituzte um, bat bat dute, zeremonia bat prestatzen dute, eta ahogtzerotik eldutasunerat pasatzen dira gau horretan. filmarekin Ez duzu gehiago konduatzen, eta filmarekin bapiskat gai hori guztiak tratatzen ditugu aurkutzen duela, suna.